Nondik gatoz? Nora goazil ondoren? Filosofo, teologo eta zientzialari askok mendeetan bizitzaren esanahia bilatu arren, ezin izan dute kontraesanik gabeko teoriarik proposatu. Bizitzaren esanahia jakin gabe, jendea nora ezean dabil, lanari lotuta, heriotzari aurre eginez. Hostoak haizearekin erortzen diren bezala, gure bizitza hosto eroriak bezalako amets hutsa da. Baina, gure bizitzan zerbait garrantzitsua dago ezkutuan. Bibliak dio heriotza zerura itzultzea dela. Itzultzea da etorri zinen lekura itzultzea. Jainkoak lurra sortu aurretik zeruan zeunden. Non zeunden zu munduari oinarriak jarri nizkionean? Jakingo duzu, jaioa baitzinen ordurako, eta hainbeste urte dituzu gainera. Jainkoak Jobi irakatsi zion lurrean jaio aurretik zeruan egon zela. Jo bezala, gu ere zeruan geunden lurrean jaio aurretik. Lurrean garen artean, gorputza gure arimaren aldi baterako denda da. Horregatik, Jesusen apostoluek gizakiei arrotz eta kanpotar deitu zieten. Bazekiten gure sorterria zerua zela. Zeruan, denbora, espazio eta abiadura mugarik ez dagoen lekuan, bekatua egin genuen. Gizateria lurrera bota zuten, zeruko oroitzapenak galduz. Bekatuen binez intzirika, jendea dardarka ari da mota guztietako hondamendien beldurrez. Gure etxe eder eta loriatsua, ez duzu faltan? Ez aldago gure zeruko etxe loriatsura itzulbiderik. Erantzuna aurkitzean bakarrik itzuliko gara. Duela 2000 urte, Jesus etorri zen eta zeruan egindako bekatuen barkamena nola jaso dezakegun irakatsi zigun eta zeruko erreinurako bidea ireki zigun. Aro honetan, espirituak eta emaztegaiak galdutako Paskoa berreskuratu, eta gure betiko zeruko aberrira garamatzate. Pasko zaharberritua ospatuz, herriminduzun zeruko etxera itzul zaitezela. Zatoz gure betiko etxera, zerura.